Izenak. Alkorta Ponce, ez da? Ponce. Eta gero hemen Photoshopen egiten dut jagin da zeukatzea bat. Hemen izenak aldatzezkeak bakarrik. Norte. Elorza. Eta hau ja adibidez, gordezia baten gara guarda aromatizaten gara hemen, baina gordedik, ja hemen, me cago en Dios. Ez da koste egin zuten hau iriki horrazak, eta hau iriki horrazak. Hau da markagailue, hau da voice meter hartu bertza gana, eta hau gana. Eta guain OBS entzuten hasikoak, gaudek. Baina hasirik, bale. Eta baina jarra horrazak gana. Ez. Hoi zuket, hori batez gara esan behar dena, eta hartar, portokia dago mekoa isin dugu. Home, jangu. Ez dugu, hori esarteit, eta ja jarrazen. Izenak erakutsi nahi zaten. Zene, ara, ez poliki hasi behar dira, Kopia. Gautxi. Baiten sartza animazio askau, Atzaingoak eta eskubitako. Txispun.
Hone pasengo jaurrela nire, Bila baira. Eta zazue bat gutxiko ibiltzen dena. Gutxiko ibiltzen dena. Ondo garatz? Venga, Ondo, Pixka gehiago sake, gomazen luzatzen. Indexista. Confianza, Aratz, venga. Venga, Iker, pasa una milla, Oscar Marta.
Aratz. Barrua. Opa, Aratz, medio frontizen nahikoa dek, Medio frontizen nahikoa dek, Vale, Iker. Oain, konfiantza, gine hasi behar diago, venga, pixkatingo jau, gillo. Bietan, 8:30. Beha baino gehiago joan. Sartu eta pixka azkarra, venga. Ondo zeok dena eman nahi dute, beak ikusten garrota da, I behintzat, hartu, laundu eta pixka azkarra. Venga. Beha baino gehiago ez da, joko. Marna moztu garrotz, venga. Vale, oidek. Heidi. Sí. Vale, Aratz. Segi. Vale. Bueno, vale, Aratz. Segi, pasen alde, venga. Venga, honen bila Iker. Ondo.
Batute. Vale, Iker, oidek. Pixka gehiago baldimak, venga. Ondo. Kadukatu ziuk, kamiseta herriak ez. Ez gara zer den, Vale. Manuel, 23, Zein egin Beste. Bakarra gaitu entratzen horrekin. Gaur punoka, Luisu. Oran. Zesan diaten batu, Aratz? Pasen, venga.
Txuku nahi bizar. Hau, azkena, hau. Bideo bat emanean ba. Bideo bat emanean ba, baitz zatean. Txanean, hondi beste bat zeu, baina, hau partitu. Venga, Iker. Iñaki nahi genene, jarriko nuke. Segi. Atza buru da gaztek, venga, honen bila. Venga. Vale, Iker. Venga, bai. Mundial, 11. Hor daukenean, tarteka sai hau. Ota, eldurri gabe, zertxo galtzu. Zerrez? Venga, atatz, zaik. Baki, venga, pasen. Hone mila. Vale. Pasen honen bila, Venga. Hor, hogei arte. Venga. Venga.
Otis. Ser, berri. Ser, berri. Baik. Akatu bos ya. Tutu horrek grabatzen. Saya muten mau ke sama. Baik. Hori, esan martzi bat, hasi bezenik, bueno, que falle.
Ahora saltzen zuen. Hain begio itxi, eta hau kentzek. Eta jarraizke, gure izenak, ostia ez jarri izenak, zizke dala.
Goiango azpipa. Sin más razón, quedado cuando. Begi ikertzek. Komeko. Arra nahi baik, goiango azpipa. Komizia hartzek. Azpikoek Euskal Aldia. Gero, Gero besteak gure fundia. Oizten dut ez? Gero partidun.
guany fa. 2006, aquí va tenir.
Karate baino beto. Barikada.
Va.